Arratsalde on danori eta ondo etorri mendatara. Laugarren urtez jarraizen ospatzen gabiz argi baltza gaztien sariketie eta gaur hemen hirugarren eta azkenengo kanporaketa jokatzen da. Lili Bertzon bimo handiz prestatu eban eta jarraitzen deu prestaten sariketa hau 2019an joan zan Jon Lopategi baltzaren omenez. Danon artean ezagun azanpera eta bere argiak ondino berton jarraitzen dagoaz. Horren adibide izen dire Gauztegi Zarteaga eta haien gizen jokatu diren saio biak. Gaurkoa hirugarren eta azken kanporaketa izango da eta beraz erabakita geratuko da hilaren 22an musiken jokatuko dan finala. Euskal Herriko eskualde ezberdinetako 6 bertsolari gaztek parte hartzen dabe berton gaur, bertzotan eiteko gogoz, Jon Lopategi bultzatze ban horren arabera. Txapelketa honetan, saikapen faseko 3 saio jokatu dira. Eta hau da azkena esan doan moduen lehen. Ezin aipatu barik itxi, hau egitea edo gauzatzea posible itxi daben laguntzaile eta gaurko bolonderzen lan guzti hau. Txalo bero bat gaurkoan, bendatako udalantzako eta bereziki txokoa eta tabernezako. Saio hasi orduko betiko oharrak. Irauten daben bitartean isitasune mantendu, mobile isildu da amateu, edo disimule behintzat, eta saio da gozatu. Diratzi endeko sosketaren erabakitako horrenaren arabera, nire ondotik hasitxe, Izaro Bilbao Aroztegi, bigarren Iruri Altzerreka Martínez, Koldo Gezuraga Seijido, Peio Molinuevo Martín, Eli Pagola Pesetxea eta punterengo Iker Uriarte Urrutia. Honek aurkezpenok egin da, egin beharreko lanak esango dutze da, zeintzu diren. Lehenengo binaka, gaia emonda, 8ko nagusian egin beharko dabez, 3 bertzo. Ostien, binaka bai, 8ko txikizen egin beharko dabez, beste 3 bertzo. Kartzela egongo da ostien, eta kartzelan aurreko saioatako dinamika duen, geratuko dire Izaro eta Iruri inigaz, eta beste laurak joango dire, eta gero etorriko dire binen. Ariketa desa batak, 3 eta 5 puntu erantzun bera eta bakarkako bera aukiko dabe, eta 2, 4 eta 6 era berein. Hau dana aipatute, ezin albo bat eritzi gaur bertzok epaitzen egongo diren, Ander Harriain Azpiazu, Mirari Azula Aurrekotxea eta Beñat Romero Mauregi. Eskerrik asko eureri bai. Eta beste bari, lehenengo aurrek azitxiko zaituet. Argi baltza ez aldaba, berez edo zein domeka, bueno baltza orokorki, ta argitxua tarteka, baina asbedi kantua, asbedi gure olgeta, gaur barikuaren traza, nabaritzen dioteta. Gure etxeko sofan gaudela demagun, lagun artean pozik gura nuke jardun, itza eta doinua ekarrita lagun, gaurko arratsaldea goxatu dezagun. Argi baltzari egon naiz ontza, gauari legez begira, ta eizatu nau zozoen edo, birigarroen neurrira.
ahots kordetan dudan loroa, lumak mudatzen ari da. Paborrealen artean badu, txitatxo batek kabida. Alden einean heldu nahi nuke, urre txindorran kabira. Eskerrik asko argibaltzari etortzearren nigana, Arrigorriagan ez baitan dia euskerarekiko afana. Askok ditugu euskaldun berri etxean aita eta ama, hori kontrako baldintza ez dela erakustea dut plana. Bilbo ertzetik Busturialdean badugula zer esana. Baltzan bisaje bestua, digutenez aurkeztua, kaixo mendata urte askorako, entzule prestua, oltzarraso aizeztua, sila bidez babestua, bi paretik ez baina txapagain, badago zerra bestua. Bi paretik ez baina txapagain, badago zerra bestua. Denok ditugu lopategiren historiak akorduan, esaten denez eskolan sartu ta jarduten zen orduan. Hango onenak hartzen zituen kanpantzun kanpamenduan, eta gero zer hemen gaudegu berarekin segiduan. Ni hark ez nindun hartua baina bertxokera bat landuan. Gaur ondo kanta nahi nuke lopak bihar deitzeko moduan. Gaur ondo kanta nahi nuke lopak bihar deitzeko moduan. Agurren ostien lehengo lanagaz hasiko gara, zatozie Izaro eta Iruri. Ondorengo dozue sortziko handien Iruna gertzo botateko. Izario eta Iruri bikoti ezarie. Opor sasoia heldu dela eta zuen ingurukoak oporretan kanpora joateko asmoa dekiela jakin dozue. Zuen egoera ekonomikoa ona ez dan arren, Izarok oporretan joan gura dozu. Irurik ostera ez dau posible ikusten. Bikotea dira Izaro eta Iruri, eta euren ingurukoak kanpora oporretan joango direla jakin berri dabe. Egoera ekonomiko onena ez dekien arren, Izarok oporretan joan gura leuke eta Irurik ez de posible ikusten.
Arata ona dabiltza gure lagun hetero masokak, ondartza jarri bikinia edo Pirineorako ta Pirineorako botak. Nik befrogatu guran nituzke oporretan dauden motak. Gero kuadrilan edukitzeko kontatzeko anekdota. Anekdotekin bete nahi duzu, uda honetan maleta, mendira joan ta bizileku edukitzea planeta. Ai, baina izaro hobe gelditu, eta hemen eman buelta, alokairua ere kostata, ordaindu ohi dugu eta. Alokairu bat ordaintzeko hau ze historia, ze garai, baina iruri ez alduzu ba haiek legez izan zu guai. Hartu motxila, hartu abioia, joan oporretan hain alai. Maletak utxik dauzkagu eta bizi motxilak ere bai. Utxik dauzkagu motxilak eta egiten zaizu arraro, baina la ere gure herrian gelditzea dut nahiago. Herriko festak bertso saioa, hartzea pare bat trago, uda giroa ta zulastana, nik ez dut behar gehiago. Naizta kursia zaren aizen bait maite zaitudan zu guapa, baina la ere azalan nahi dut bikinierrearen marka. Igual lagunei esango diet jarri kalendarioan data, naizta norma den ez dut zurekin guztia egin beharta. Arrazoi duzu ene izaro, tani ados nago edo, joan zaitez lasaizu lagunekin, ai ondartzan zenbat bero. Antolatzeak ekartzen ditu, sarritan hainbat enredo, urrengo urtean joan gaitezke, pixkat aurreztuta gero.
Lehengo lanak entzun ostien, zatozie Koldo eta Pello. Koldo eta Pello medikuek zarie. Udi hurbiltzen dan aldiro, lan egiten duzuen ospitalean medikuak falta dira. Azken urteotan, zuok betetze izen dozuez utxune hauek aparteko orduak sartuta. Koldo, Pellok esan dutzu, egoeraz nazkatuta, aurton agian, ez da bela olakorik egingo. Koldo eta Pello medikuek dire, eta uda hurbiltzen dan aldiro, euren ospitalean medikuak falta dira. Azken urteotan, eurek betetze izen dabez utxune horrek, aparteko orduak sartuta. Pellok esan dutzu Koldori, aurtongo udan agian ez da bela horrelakorik egingo. Iruna bertzo, 8 nagusien. Osakidetzan areagotzen doaz gutxinaka kezkak ta orduz lepo izan ditugu bestentzat zirenak festak. Zure autua entzun dute eta ditut galdera erreskak. Ze momentutan hartu ditugu lan ordutzat ordu extra. Zuk beraz Koldo ere egiten duzunik lege zalantzam. Gu hemen gaude haiek ondartzan, honek badirudi txantxam. Nik argi daukat ezin jarraitu, nabil guzti hoien dantza. Haien bizkarrak zaintzen ditugu, tan ondago gure zaintza. Gure zaintza hori ez da existitzen, era honetan ganoran. Gero etxera laneko gauzak, baitara matzagu organ. Goikoek ala baiet jarraitu, egingo badugu hor lan. Tirita jartzen bazaio ere, orbana beti da orban. Naizta tirita gainean jarri, agerikoa da marram. Biok dakigu gainera ez dela,
egoera hau hain zaharra. Aukera asko ditugu baina, ikuspegia bakarra. Nik ere argi dut hementxe dugu erradiografia txarra. Radiografia ikusi eta kendu behar dira bendak. Langile gutxi ta ordu asko eta itxaron zerrendak. Goazen kalera ta egin ditzagun protestatuz gure sendak. Aipatutzat jo eta ohartu dadin behingoz goikoren bat. Enterau dadin Osakidetza baita Bizkaiako aldun. Ni horretan ere erabat nator, gaurkoan zurekin lagun. Joan gaitezen eta hondartzan, hiru edo lau orduz jardun. Gaizoak utzi eta gu bion, buruak senda ditzagun. Azkenengo bikotie, Eli eta Iker. Eli eta Iker Gaztebi izango zarie. Zuen herrizen aisialdirako eskaintzak itxi dagoela eta ondoko herrizetara o albo herrizetara joateko joeri eukiten duzue. Eli, Ikerrek esan dutzu herrizeri bisitasun apur bat emoteko zuen herrizen antolatu beharko zendukela zehozer. Bai? Eli eta Iker Gaztebi dira, euren herrizen aisialdirako eskaintzarik ez dagoela eta normalean alboko herrietara joateko joera eukiten dabe. Ikerrek esan dutzu, Eliri, herrizen zehozer antolatu beharko leukiela bizitasun apur bat emoteko. Bizi osoa Gernikaraino, joaten dugu igaro. Gure herriak musa maite du, zartu delako klaro. Ta nahi zenuken herrian izan, kultur eskaintza gehiago. Onaino zetak etorri dadin, diru nahikorik ez dago. Diru nahikorik ez dago. Zer ekarrinik oraindik ez dut, Eli guztiz aztertua, baina jadanik esplota dugu, horko Gernika gertua, garestiegi izan daiteke, zetak horren kontzertua,
baina zuzendu beharra dago, gure bizi okertua, gure bizi okertua. Okerrak zuzen litezke baina, ez zaitez hortik atera. Gu Gernikara joaten gera, kotxe berean batera. Parranda lasai beste kontura, egin eta edatera. Hemen zure gain hartuko aldezu, antolatzaile papera, antolatzaile papera. Badakizu ni nahiko alperra, naizela elitarteka, ta argi dago gogo aldetik ez naukazula beteta, baina jarri aldezakegu guk bertsolaritza pelketa. Lili bertsoko oiek denetan prestegoten dira eta, prestegoten dira eta. Bertsolariak ere badira, inguruan ara, pengoagatik hurbildu gera, elkarren moldeetara. Errima eta doinu berdinak, entzun ditugunak jada. Ni bertxotara etorriko naiz, Gernikan ez errezpada, Gernikan ez errezpada. Beraz bertsoa ere txarto da, zu alzara euskalduna, nola ezin den zurekin egin, plangintza baten jarduna, segi betiko bidean eli, hori zeda daukaguna, segi musean jokatzen hori, baita gustatzen zaizuna, baita gustatzen zaizuna. Zortziko handiko ariketak amaitute, zortziko txikitzeka hasiko gara, da zatozi Iruri eta Koldo. Iruri eta Koldo lagun kuadrillakoak zarie. Iruri, Koldo kurtero egutegi personalizatuak egiteko joera aukiten dau. Aurtongoan, kuadrillakoen argazkizekaz egitea erabaki dau. Behin da berriro argazki perfektoa atararte Marie Bostien, egutegian zure argazkia falta dalak argutu zara. Iruri eta Koldo lagun kuadrillakoak dira, eta Koldo kurtero argazki egutegi personalizatuak egiteko joera aukiten dau. Behin eta berriro argazkia lagunekin argazkian perfektuen bile Marie Bostien, bere argazkia egutegian falta dala konturatu da Iruri.
Gogotsu ibili zara hau egin genezan, egutegi eder bat eiteko defentsan, argazki aterata ez nago jendetzan, zerbait txarto badago aurpegira esan, zerbait txarto badago aurpegira esan. Lehenengotik hasiz, azken horritara, guztia oso txukun geratu da ara. Aldatu behar alduzu zuk logistika ba, 12 ila daude, 13 zu zara. 12 ila daude, 13 zu zara. Misiz ekaina izan nahi nuen nik ara, eta zuk baztertuan nauzu gezu jada, naizta ipini duzun hilabete hilara, hile berean biok abitzen gara ba, hile berean biok kabitzen gara ba. Argazkilari on bat zen gure bezero, zurekin zenbat orduta zenbat endredo, perfilona hause da, ta bestea gero, perfilona hause da, ta bestea gero, fotogenika ezara, ta etzazu espero, fotogenika etzara, ta etzazu espero. Banaiz fotogenika mesedez, mesedez, aurpegia ipini ezkerora intrabez, zuraitzaki airentzi dezaket nik nekez, argazkilari onak argazki txarrik ez, argazkilari onak argazki txarrik ez. Ura argazkilari ona gendun arren, aurten geratu bada guzti hori erren, parkaidazu aurtengo akatsau ai arren, ta gauzak apuntatu Google kalendarren, ta gauzak apuntatu Google kalendarren. Urreratu Iker eta Izaro. Iker eta Izaro aite alabak izango zarie. Iker aite eta Izaro alaba. Iker aitek mediku analizi eskaz batzun ondorioz zaintzeko autua egin eban. Izarori laguntza eskatu zentzon, baina konturatu zara honek lagundu barik, gaixo baten eran tratatzen zaituela.
Ikerrek, mediku analisi eskaz baten ondorio, zaintzeko autua eginean, eta laguntza eskatu dutzen Izarori. Konturatu da, Izarok lagundu barik gaixo baten eran tratatzen da dela. Egunean bostaldiz mobila dardarka, ta alaba ondotik tiraka, lasaituzuk daukasun nerbioen bata, oraindik nik bizitza luzea daukata. Sakelekotik jarri dizut zuri lupa, neurtu zure goera eta zure kondukta, baina erratu banaiz ez da nire kulpa, amak beti horrela tratatu zaituta. Zure ganzuk ez jarri amaren kartela, bera maite dut baina zu ez ba horrela, bizitza aurreraka doa dena dela, eta etorkizunean zeo zer datorrela. Ez pentsa ontarako dudanik nik grina, onena egitean jartzea alegina. Besterik ez dazuk nahi baina lor ezina, sukar gradu bat eta Izaro zemina. Naiz eta hasieran laguntza eskatu, esagerada zara, naiz ni konturatu, gaztenago Izarota beraz barkatu, Elizako kantetan orain ez kantatu. Zaude esaten naizela erdi astak irten, histerika bat eta dabiltz eragiten. Nahi ezean mundura zuk bakarrik irten, utzi dazu egiten dakidana egiten. Zatozi Peio eta Eli, azkeneko sortiko handirako. Peio eta Eli udalekuko begiraleek zarie. Gabeotako txandak egingo zendu ezala adostu zenduen. Peio, gaur da 3. gaba, ume batek zu esnatzen zaituela, Eli lo dagoelako bere txandan. Udalekuko begiraliek dire Peio eta Eli. Eta gabeko lo txandak, lo zaitzak, txandak egingo ebazala adostu eben. Peio gaur 3. altzatu dabe, Eli lo dagoelako bere txandan.
Jadanik bibegiak nituen zarratu, hirugarren egunez ume taudapatu, zerbait esan behar dizut oin heli barkatu, egunean zeharretzara inbeste nekatu, egunean zeharretzara inbeste nekatu. Lehenengo piragua eta gero xio bela, zuatzan daukagun ez guk plana itzela. Nik nahita egin diet orlo nengoela, dena beraien kabuz konpondezatela, dena beraien kabuz konpondezatela. Berriro ere zatoz elizu trabeskan, eta jada badaukat nik barruan kezka. Libratu egin baituzu, zu gauaz disko festa, zertarako egin duzu arrastian siesta, zertarako egin duzu arrastian siesta. Nekatuta nago ta azaldu nadila, disko festan nahi nuen lasaia isila, ze total Berlin mutil neskatila, beti joaten dira majoaren bila, beti joaten dira majoaren bila. Beraz, aitzakia duzu, inolaz ez neken, ta zure teoria omen denez bete. Panoramau hitz hauez laburtu daiteken, batzuk umeak baino txarrago zarete, batzuk umeak baino txarrago zarete. Baina ume hauekin alperrik ez neka, euren kartean utzi itzazu tarteka, tapoiak jarri eta emantzazu buelta, esperientziak asko balio du eta, esperientziak asko balio du eta. Ofiziotako lanak bukatute, oin ganbarakora joango gara, ganbara zatibita manatuko dugu, bertzolari bakotxak puntu erantzun bihin beharko dauz, eta bakarrekoa, orduen, eneko gaz joan da itxezela Koldo, Pello, Eli eta Iker, eta berton geratuko dire, Izaro eta Iruri. Besti ganbara gauzela eta hasiko gara gure bertoko lanakaz, Izaro zatoz. Honetza dozuz, lehenengo puntu erantzun bizek. Kirol zaletasuna gora eta gora. Eta
eta izaro berriz hortatik kanpora. Ez eidazu galdetu argatik ez zora, beharko naizta oso harin ni astora. Eta bigarrena. Asko ezete dago obsesionatuta. Irudian ta gorputzan jartzen dute lupa, kirolaren edota janari kondukta, gizartean daukagu ritmoa hartuta. Izaro, hause dozu bakarka bertzo bi botateko, neurri eta doinu libreen, salatu zenduen arren, barriro pasatu da. Salatu zenduen arren, barriro pasatu da. Bat urte eskas dituta, gutxi ezer dakit, klaro. Eskolaldean hartu ohi dut nik, lagun artean abaro. Ta ikasgelan talde bat dugu, portatzen dena arraro. Askotan esan dugu guztiek, zuzendaritzan. Askotan esan dugu guztiek, joan gara aratago, baina berriro zuzendaritzan, atean jarria nago. Kaixo andereño ane komunan sartuta negarrez dago.
Beraz hor jarri naiz berarekin, izketan ta buruz buru, ta hor hasi da ze injustizi, ze garai eta ze mundu. Eskolak daude eta badakigu, alako kasuen mukuru. Eta naiz berez itxuraz aze, preokupazio apuru. Esaten dute parkatu baina, ordu murritzak ditugu. Bai kaskidei esango diet, zerbait egin behar dugu. Lehenengo ganbarako entzunde, zatu ziruri. Honetxe dozuz zure puntu erantzunek. Lehenengoa. Adineko personak baztertu ezkero. Gero integratzerik etzazu espero, denok hortik pasatu behar dugu edo, ta buelta ematen hasi hobe honezkero. Eta bigarrena. Beraien gandik asko dugu ikasteko. Haien esperientzia dugula tarteko, kontu kontari bili oi dira ederto, ta ni gogotsunago ala egoteko. Hau duzu bertso bi doinu eta neurri librean kantetako gaile. Sarri esaten dotzuek gauza bera. Zuk gura dozuna egiten jarraituko dozu. Sarri esaten dotzuek gauza bera. Zuk gura dozuna egiten jarraituko dozu.
ni nolakoa naizen, aitortu beharko. Ez dut usten ezertxo, eiteko biharko. Lagun artean errez, egiten dut salto, ta errezago isuri, bi bala, bi malko. Sarri esan dirate, umoretsu txarto, mundu hontan indartsu, izan behar delako. Sarri esan didate, umoretsu txarto, sensiblegia zara, gauza onerako. Papelean idatziz, emozio zerrenda, horrela pasatzen da, astea agenda, baina nik nahi dudana, egiten dut behinga. Naizta ingurukoek, gero ez lausenga. Honezkero badakit, zein den nire xenda, tamalkoak barruan, nik ezin sostenga. Honezkero badakit, zein den nire xenda, ateratzen ez dena, hortxe geratzen da. Kamaratik koldo. Hona hemen zebetzako punturi erantzunek. Lehenengo puntua. Kirol zaletasuna gora eta gora. Banik alor horretan, galdu dut ganora, baina osasunak ez du horren ona froga, apurtxo bat egiten hasi beharko da. Eta bigarrena. Asko ezete dago obsesionatuta. Bigorexia-asko dago, hori ezin da uka. Nik nahiago lasaitu zena ala dut ta, mankuernaren orde zerbeza hartuta.
Eta hause dozu, bertzo bi doinu eta neurri librean kantetako gaize. Salatu zenduen arren, barriro pasatu da. Salatu zenduen arren, barriro pasatu da. Bertzo bi, neurri eta libre. Nik 15 bat urte nituen. Nik 15 bat urte nituen. Militantzian hasia. Erein nahi nuen nire herriak, merezi zuen hasia. Aldarrikapen ozenez bota, izan dugu garrasia, baina egaka doan txoria. Sarri da galarazia, maite dut militantzia, nigan badu garrantzia. Elkarlanean ekiteko guk, beti izan dugu antxia, baina udaletik ta guganaino dago kriston distantzia. Baina udaletik ta guganaino dago kriston distantzia. Beti izan gara aurpegi honez, udalera joateko gai, guk borroka nahi genuen eta eurek bakarrik jaiak jai. Aurten ere bai tokatu zaigu, txosnagunean hain alai, egitarau on bat prestatzea, ta benga horretan jarrai. Behar dugula tiket bai, tiket esan du, tiket ai, naizta lengoak ez diren egun,
gaurko garaiak ze garai, txosnak aurrera joango dira, naizta haiek ez duten nahi. Txosnak aurrera joango dira, naizta haiek ez duten nahi. Ganbarako lanera, Peio Molinuego. Honezetie zure puntu erantzunek. Hau lehengoa. Adineko pertsonak baztertu ezkero. Banik olakorik ez dut egiten gero. Harri gorriagan badut amama espero, eta beti zaintzen dut ura bero-bero. Eta bigarrena, beraien gandik asko dugu ikasteko. Hori nik ondo dakit ibai dagoeneko, ezaera zarren kontuen menpeko, entzungo bagenitu denontzat hobeto. Hau duzu bakarka eiteko gaize. Bertzo bi, doinu eta neurri libreen kantetako. Sarri esaten deutzue gauza bera. Zuk nahi dozuna egiten jarraituko dozu. Sarri esaten dotzue gauza bera. Zuk nahi dozuna egiten jarraituko duzu. Bertzo bi, doinu eta neurri librean egiteko. Etxean beti jaso izan, dut hain hezkuntza epela, baina herriko giroa guretzat da hain krudela. Alde handia badago, aldea dugu itzela, eta nik esaten dut eta bestek diote bestela, baina ohartu zaitezte konbentzitua nagoela, marea kontra badabe, jarraituko dut horrela. Marea kontra badabe, jarraituko dut horrela.
Ta horregatik sartu izan, dizkidate mila laban, botatzearren hitz hauek, aurrean ta abiadan. Kritikak etortzen zaizkit, bata ta beste ilaran, baina ez naute utziko, inolaz ere patxadan. Ez alduzue ulertzen, ondo zer gertatzen zaidan, euskeraz jarraituko dut, egiten Arrigorriagan. Euskeraz jarraituko dut, egiten Arrigorriagan. Etorri dire azkenengo bizi kanpararako. Eli alduzunean. Mentxe dozu, lehenengo puntu erantzune. Kirol zaletasuna gora eta gora. Onaino heltzeko bai, inondik inora. Bizikletan egingo bagenu aproba, indarra baino gehiago ere beharko da. Eta bigarrena. Asko ezete dago obsesionatuta. Obsesioak jota, ta odol txartuta. Saltzen duten guztian barruan sartuta, pentsak ramuak ere kontuan hartuta. Hauze dozu bertzo bi, doinu eta neurri librean kantetako gaile. Salatu zenuten arren, barriro pasatu da. Salatu zenuten arren, barriro pasatu da. Aldatu nahi genulako, herriko festa moldea.
Gernikara joatea, ez baitzitzaigun hobea, baina hemen Berlina da gure aho zaporea. Berlina juergako martxa, eta berdinako dea, pixka bat mingarriago, ere egin zait ordea. Berriro aktibatzea, herriko puntu morea. Berriro aktibatzea, herriko puntu morea. Goizeko postak handeara, hau ere ez da nobedade. Dena degulako libre, erasoentzat aldare. Aktibatu egin gara, denbora luze joan gabe, manifatxo bat ere bai, eta begira alare, talde feministakoak, hor gaituzte parez pare, baina herriko gizonak, nora begira ote daude, baina herriko gizonak, nora begira ote daude. Azkenengo lanerako, zatozike. Hauxe dozu zure lehenengo puntue. Adineko pertsonak baztertu ezkero. Gu ere baztertuak ginateke gero. Bizitzan pasa ostean 11 enredo. Denok bihurtzen gara noizbait zarrak edo. Eta bigarrena. Beraien gandik asko dugu ikasteko. Nola bizi behar den esaten azteko. Aitona eta amona hor begiratzeko. Ditugu ea garen beraien pareko. Eta hauxe dozu bertso bi, doinu eta neurri librean kantetako gaize. Sarri esaten dotzue gauza bera. Zuk gura dozuna egiten jarraituko dozu. Sarri esaten dotzue gauza bera. Zuk gura dozuna egiten jarraituko dozu.
Euskal Herriko herri askotan hemendik ara aukeraz euskaraz harri izan daiteke anzulatua problemaz. Nire kuadrilla adibide da, naizta esan behar penaz. Kalera irten taien ahotan, euskara dago apenas. Tani bertsotan, tani euskaraz, eta beraiek erderaz. Sarri kontrara egiten dute, tani izildu behar beraz. Naiz eta eurak ez duten entzun, ni harronago naizen astrialai larai larai larai. Ni harronago naizena. Naiz eta batzuk urrun daukaten, nire euskara maitea. Naiz batzuentzat errazago den, gazteleraz ekitea. Nik beti euskaraz egiten diet, albotik nik berbatea. Ta naiz batzutan oso zaila den desberdina izatea. Beti amestu dut buruetan, zeo zer eragitea. Ikerrek bere ahotan duen, horretan haiek astea. Zeren niretzat garrantzitsua da, gauez lolasai eitea. Trialai larai larai larai, gauez lolasai eitea. Hau izin da dana. Momentu, txalo bero bat, momentu, oinarteko dana, puntu da roi. Txalo bero bat, Izaro, Iruri, Koldo, Peio, Eli, eta Ikerretzako. Epaimaikoak puntuek ordenin jarri hartien, urridu daitxezela udaleko ordezkarile, Joseba, eta Ratzeskolakoren bat, hori garrezek emotea begire, eta gaurko antolakuntzan eta aurreko saioen antolakuntzan gure dugu gogoratu Mendetako udala, Aiengizeko udala eta Artiako udala euren babesa eta antolatzen laguntzi gaitik. Era berien gogoratu datorren astien izango dela finala, musiken, Urretxindorrako eskolan eta bost errez da, zeita? Zeire galdera. Taberni hongo da, eta arratsalde hon bat paseguro dauzue badakizue.
eskuartien dekot gaurko Arribaltzako laugarren edizioko 3. saioko emaitza. Bendakako kanporaketako irabazlie, Eli Pagola Pesetxea, Eundel aro eta 6 puntua. Bigarrena, Eundal aro eta 5 eta erdigaz, Iruri Altzerreka Martínez. Hirugarren, 180,5 puntuaz, Koldo Gezuraga Zeikido. Laugarren, Peio Molinuevo Martín, 173,5 puntuaz. Bosgarren, 171 puntuaz, Izaro Bilbao Arostegi. Eta 6garren, 178 puntuaz, Iker Uriarte Urrutia. Ondoakoak esan da, finalien egongo dan 6kotea osatuta geratu da, eta honakoak izango dire. Saiotako irabazleak, Asier Galarza Garai, Maia Estaran, Eli Pagola Pesetxea, eta puntuazio zailkatutakoak, Zabat Ilarregi Martzol, Gorka Pauna Barraga eta Iruri Altzerreka Martínez. Zatozi bai, Iker, azkenengo gurrekaz. Lehenengo, mongo zu, torri, Joseba. Joseba, que mongo todo. Igual me nepillo más a casa de goa, bai. Gaur sentitu naiz nahiko, aldarte justuko, ta txapelketan pasa, behar zen ba justo, agurrean esanaz ni ez naiz astuko, naiz eta lopak bihar ez didan deituko. Bertsoa otan pozik dut berriz hartuko, bertsoa otan pozik dut berriz hartuko. Bosgarren zaikatue, Izaro Bilbao. Mil esker ekartzearen gu mikroatzera, puntuak irabazi, puntuak galtzera, guk gustora kantatu dugu orain zera, beste domeka erdi beltz denen antzera, euritan hasi baino lehen denak etxera. Laugarren zaikatue, Peio Molinuevo. Mila zorion. Mila zorion, Eli laguna, izan gaituzu gozatzen. Merezi duten beste asko ben, zerrendatzera goazen. Hiru domekaz egon direnak,
sariketa antolatzen. Ta argi baltza, sariketa hau gutxi edo nahiko ez bazen. Bertzo aitzakiz busturialdeak, dabiltzeanak hor jorratzen. Segizazue denbora luzez, bertsoz liriak loratzen. Segizazue denbora luzez, bertsoz liliak loratzen. Koldo Gezuraga. Futbolari edo idazle izan, nahi nuen antza txikitan, baina jakin da pentsatzen hasi, beharko nintzen birritan, beltza ere argi bihur daiteke, gure beltzaren argitan. Eskerrik asko bertsoak sartu, nahi badituzue patrikan, egongo gara musika. Bigarren, Iruri Altzerreka. Lagun arteko sofa ederra ezaltzen ba, ta hurbildu zareten oin nola ez lausenga. Ondo ikasi dugu mendatara xenda, ta naiz domeka izan, aupa gora benga. Kantuz aste burua hobeto amaitzen da. Gaurko saiok irabazlie Eli Pagola. Jarraipena eman da eskertzen sokari, mendataren zati bat daramat opari. Jarraipena eman da eskertzen sokari, mendataren zati bat daramat opari. Airen libreko frontoi, ta publiko adi, inbidirik ez dio Gernika